Erreportaje baterako, ba, eroinomanoekin eta hitz egin nuen, erreportajea zen belaunaldi galduari buruz, 80ko hamarkadan eta eroinak ondorio oso latzak izan zituen Euskal Herrian, kaltetu asko utzi zituen eta horren inguruko erreportaje bat egin genuen, ez? Orainaldian edo gaur egun jende guzti hori zertan den. Bi bizitza eta erdi ipuñarekin lortu du Mikel García Argiako kazetariak Gabriel Aresti ipuñen 26. lehiaketako euskarazko saria. Gaztelerazko saria berriz, Jaengo Ildefonso Morillasentzat izan da, La Libertad del Alacrán lanarengatik. Akzesitak ere eman dituzte. Euskarazkoak Loiuko Josu Lartategik, Irribarrea Espainetan lanarekin, eta Bilboko Pedro Alberdi Gutuna Aluze Mairletara ipuñarekin lortu dituzte. Gaztelerazkoak bestalde Madrilgo Juan Carlos Márquezentzat El Último Reducto lanarengatik eta Bilboko Jon Bilbaorentzat El Mejor Regalo Posible ipuñarengatik izan dira. Lan irabazleak datorren urtean argitaratuko dituzte liburu batean. Euskarazko kalitatea saria Mikel García Illaguirre ematea bizitza eta erdi lanagatik. Ikusi nun material asko zegoela eta asko izateaz gain oso material aberatsa zegoela, oso interesgarria nire ustetan. Eta hortan oinarrituta ikusi nu bazegola ipuin bat egitea eta ba ipuina egin nuen batez ere bi protagonista hartuta iragana edo 80ko hamarkadako bizipenak eta orainaldia uztartuz eta bizipen asko ba erreportajerako elkarrizketatuek esandako istorioetan oinarrituta dago. Sigue siendo el gran poeta euskeriko euskera Bilbao. Gabriel Aresti eskainitako omenaldi txiki honetan Bilboko alkatearen hitzek lekutxo izan zuten, baita Aresti beraren poemen errezitaldiak ere. Enaiz ezer ez bada naizena, eta egunen batean, nire enaiz ezer izango ez bada naizena, ez izango enaizena.